Niretzat iriatzean utzi eta oian barrenean sartu ginen lehenengo momentu hori izan da nire bizitzako momentu politenetako bat. Inoiz baino gehiago ulertu nun, naturaren indarra, energia eta potentziala zein denez. Zer garen gu munduan eta zer den natura munduan, ez? Gu ez garela ezer, naturaren parte garela eta hor elkar bizitza bat eta oreka bat eman behar dela elkar zaintza horretan, ez? Biziraun nahi baldin badugu. Bidaiaren hasieratik ikusi genuen behin hiriak zean utzita, petroleo kondukto handiak zeudela begi bistan, inungo babesi gabe, eta naturarekin guztiz antagonian, ez? Gurutzatzen zelako oian eta natura birjinena industria gogorrenarekin. Gainera, ingurugiro eragina eta osasunean duen eragin guztia bertako oianeko komunitateengan eragiten du batez ere, ez hori disfrutatuko duten gainerako herrialde eta hirietan, ez? Ekuadorren pandemiaz geroztik narkotrafikoa izugarri handitu da bertan, biolentzia ere asko handitu da, eta politikoki ere oso egoera konplexuan zeuden. Herriak eukizun lehenengo aldiz, erabakitzeko aukera, ea lurrazpian zegoen petroleoarekin zer egin. Baiezkoak irabazizun, hau da, herriak erabakizun, postpetroleroa zen Ekuadorren batengatik borrokatzea. Guareanien Dikaro komunitatea izan zen ezagutu genuen lehenengo komunitatea Ekuadorren. Darama 50 urteko petroleo estrakzioa. Izan zen, kontaktatuak ez izatetik eta zibilizazioarekin harremanetan ez egotetik, bapatean okzidentalak diren enpresak bertan zure ingurugiroa bizitzeko era eta zure osasuna hausten egotearekin. Egin dutena da kulturaren apurketa bat, duela 50 urteko bizitzatik ona. Petroleren aurretiko bizitza ezagutu duten adineko pertsonek, orain hitz egiten dutela, baina ez dutela gazteleraz hitz egiten. Eta gaur egungo gazteek, hasi eta ezi eta erlazionatu gazteleraz egiten direla, geroz eta gehiago. Orduan, hor apurketa bat dago, zeren petrolerekin negoziaketarako, estatuarekin negoziaketarako gaztelera behar dute. Eta komunitate mailan ere apurketa bat ematen da. Agintzen dutenek perspektiba hori galtzen dutelako, eta perspektiba hori dutenek ez dutelako negoziaketa horietan parte hartzeko aukerarik. Eta estatuak ez dizkienez beraien oinarrizko beharrak asetzen, ez osasungintza, ez hezkuntza, ez elikadura, ezer. Eta enpresa petrolerek sortu dizkieten behar hauengatik orduan sortzen da dependentzia bat, nun orain bai behar dute petrolerekin negoziatu beraien gutxiengo behar horiek asetzeko. Eta beste herrialdeetan bezala, emakumeak dira zapalduenak eta kaltetuenak. Kalte ordain hauek denek jasaten dituzten arren, emakumeek are gehiago. Han ere, lan produktiboa gizonek egiten dutelako, eta emakumeak dira lan erreproduktiboa egiten dutenak. Orduan, beraiek dira, emakumeak dira, kontaktu handiena dutenak. Osasunean bereziki emakumei eragiten die.